Gabon dizuela denoi, Altsasuko auziko gazteen gurasoek gaur azpimarratu dute azaleko autoa izan dela auzitegi gorenak ebatzi duena. Erabiltzen duen oinarri bakarra auzitegi nazionalaren autoa dela eta horren aitzainean babesik gabe sentitzen direla iritzi dute. Albistegian honekin batera izanen ditugun gaiak segidan azalduko ditugu lerroburuetan. Gaur eta bihar ikasketa egunak eginen dituzte Donostiako Tabakaleran Europako ezker bateratua taldeak antolatuta. Europako testu inguruaz eta ezkerrak dituen erronkez hausnartuko dute. 0 kilometro izeneko kanpaina eta ekainaren 17an Donostian eginen duten ekitaldia aurkeztu dituzte sareko kide Bego Atxak eta Joseba Azkarragak gaur goizean. Beren ustez, gaur egun Espainiako gobernuak presoen giza eskubideak urratzen ditu, eta hartara Espainiako botere judiziala ere egin dute urraketa horien errudun. Nabarmendu dute giza eskubideak ezin direla utzi unian uneko gobernuaren txantaiaren pean. Eta Arriaga Antzokian 12 orduz literatura eta euskara batuko dira aurki klasikoen irakurketa jarraituaren festan. 400 irakurle eta 50 eragile sozialetik gutxi izanen dira, eta urten, estereotipoetatik iesi euskal literaturan emakumezkoen protagonismoa aldarrikatuko da Itxaro Bordaren 100% bask lanarekin. Eta kiroletan bukatu da denboraldia Baskoniarentzat Valentzian finalerdietako 4. partida galdu ondotik, arabarrak ACB ligako finaletik kanpo geratu baitira. Europaren eta ezkerraren etorkizuna eztabaidagai izaten ari da Europako Parlamentuko ezker bateratua taldea, zeinaren barruan dagoen EH Bildu koalizioa. Gai zerrenda luzeari egin diote aitzin gaur Donostian eta bihar Arrasaten bilduko dira. Gaur hasi da Europako kargu publiko aditu eta gizarte ekintzaileen topaketa Donostiako Tabakaleran. Europako ezker bateratua taldeak antolatu du eta bihar arte Europan gertatzen ari diren aldaketak aztertu eta ezkerretik sustatu beharreko politikez hausnartuko dute. Anfitrioi lanetan diharduen Euskal Herria Bilduko eurodiputatu Josu Juaristiren arabera, Europako egungo testuinguruan indartsu egoteko beharra du ezkerrak. Konektatzeko baita gizartearekin, lehenengo aldiz olako ikasketa egun batzuk zerbait ofiziala, da Europako Parlamentuko ekimen bat izanik, ekarri dugu ez askotan hoteletan da egiten ditugun bezala, baizik Tabakalera bezalako zentro batera, ez jendearekin hobeto konektatzeko, jendearekin egoteko, egia da gero, olako ikasketa egunen helburua dela baita, kasu honetan Euskal Herria hobeto ezagutzea, Europako Parlamentuan guk egunero egiten dugun lanarekin, bake prozesuaren aldeko konpromiso hori berrestea eta horrelako kontuak, ez? Baina guretzako sekulako garrantzia du zerbait irekia egiteak, zerbait parte hartzailea egiteak eta iruditzen zaigu ezkerrak hor egon behar duela. Eskuin muturraren gorakadak eta hainbat herriren burujabetza nahiak bat egiten dute Europako gaur egungo testu inguruan eta Euskal Herriari dagokionez Europan irekitako leihoan herri gisa funtzionatzea dagokigula uste du Juaristik. Herri gisa kokatzeko beharra daukagu, eta nik esango nuke inoiz baino beharra handiagoa dugula. Egia da askotan esaten dela Europa bidegurutze batean dagoela, baina inoiz baino nabarmenago dago bidegurutzean, eta zuk aipatu duzu, eskuin muturraren gorakadak, hori ez dator ez dakitera espontanean sortu den zerbait, hor eskuinaren borroka ideologiko bat dago aspalditik Europar Batasunean, eskuinaren borroka ideologiko horrek gizarte eredu oso zehatza eta guretzako arriskutsua inposatu nahi digu eta guk horren kontra egin behar dugu burruka. Eta hemen Euskal Herrian guztionetaz hitz egiteak ere guretzako bere biziko balioa du. Hain justu, Euskal Herria Bilduren prozesu eratzailearen baitan, gaur egin dira publiko, mahai politikoa osatzeko hautagaitzak eta Juaristi nazioarteko zuzendari izateko hautagaia da. EH Bilduk bere kongresoa egingo du 17an, eta hortik aterako da, aipatu duzunak, nire kasuan, nazioarteko zuzendaritza. Nik uste dut, betidanik horrek sekulako garrantzia izan duela gurean, Euskal Herriko ezker, soberaniztan horrek bere biziko garrantzia du, horrek emaitzak ekarri ditu, nire esparrua begibiztan da, Europar Parlamentua, Europa bera dela, baina guk bete izan dugu internazionalistak garela, munduari lotuta egon behar dugula, eta guk ere beharra duten herriei gure laguntza eskaini behar diegula, eta horretan jarraituko du EH Bildu.
Eta bertzalde Altsasuko auzipetuen gurasoek agerraldia egin dute gaur Iruñako Katakraken. Gaitzetsi egin dute Espainiako Auzitegi Gorenaren ebazpena. Izan ere, Altsasuaren auzia Espainiako Auzitegi Nazionalaren esku utzi du Gorenak. Gurasoek gainera ekimen sorta iragarri dute. Babeskabe, hala sentitzen dira Altsasuko auzipetuen gurasoak. Izan ere, Espainiako Auzitegi Gorenak ebatzi zuen Altsasuarren auzia Espainiako Auzitegi Nazionalean epaitu behar dela, eta ez Nafarroako lurralde auzitegian gurasoek eta auzitegiak berak eskatzen duten moduan. Oian, Jokin eta Durrek 7 hilabete daramatzate preso fies araubidepean eta etxetik urrun. Gurasoek uste dute Espainiako auzitegian ez dagoela bermerik haien seme alabak gutxieneko objektibotasun eta ikuspegi juridiko batekin epaitu ditzaten. 10 urtetik gorako espetxe eskariei egin behar diete aurre, auzipetutako 10 altsasuarrek, erabat eskaera neurrigabea gurasoek adierazi dutenez. Guk aipatu nahi dugula da, babesik gabe sentitzen garela. Uste dugu ez dutela aintzat hartu Nafarroako lurralde auzitegiaren martxoaren 23ko autoa. Auzitegi Nazionalak 4 orrialde hutsetan ebazten du eskumena, abokatu nazionalarena dela. Zer esan nahi dugu, gainetik egin dutela autoa. Jasaten ari garen tristura, beldurra eta etxipen guztiarekin babesa eta laguntza eskatzen dugu. Ez gurasoek, ez herriak ez dute etxi, haien aldarria entzuten jarraitu dadin ekimen bira bat abiatuko dute, betidanik adierazi duten bezala Altsasukoa ez delako terrorismoa. Nafarroako legebiltzarreko talde politiko guztiei bilkura baterako hitzordua eskatu diegu, gure egoera azaltzeko eta haien babesa eskatzeko. Helburu berberarekin sindikatuei hitzordua ere eskatuko diegu. Kultura eta gizarte talde guztiak ditugu heldu den astean Iruñan egingo dugun bilkura batera, gogoeta bateratua egiteko eta haien babesa eskatzeko. Eta Nafarroako eskualde guztiak bezarkatuko dituen bira bati ekingo diegu. Auziari buruzko informazioa xehea emateko solasaldi irekien bidez. Solasaldi horietara Nafarroako gizarte osoa gonbidatu nahi dugu. Zea lortzen dugun zerbait. Eskerrik asko. Eta sarek gaur aurkezpena egin du 0 kilometro izeneko kanpaina abiatuko duela iragartziaz gain, ekainaren 17an Donostian eginenten ekitaldia ere aurkeztu dute. Ekainaren 17an Donostira joateko deia egin die herritarrei sarek 0 kilometro kanpainaren bitartez. Konponbidean aurrera emateko guztiok partaide izan behar dugula azpimarratu dute. Euskal gizarteak argi dauka zein momentutan aurkitzen garen eta baikor dago. Hala ere badaki bidea luzea dela. Horregatik sarik badaki indar hartu eta bide egiten jarraitu beharra dagoela. Jai giroan gauzatuko da armagabetzeak behin betiko ebazpenera gerturatzen gaituelako. Eta aldarrikatzaile izango da, behingoz ozen esango diegulako bai judikaturari, bai alderdi politikoei, bai eta instituzioei neka gaudela Espainiar gobernu eta justiziaren mehatxu eta txantai jarreraz, eta hori ekiditeko bide egiten jarraituko dugula. 0 kilometro Euskal preso exiliatu eta deportatuak etxean nahi ditugulako. 0 kilometro gaixo dauden presoak bizirik eta etxean nahi ditugulako. 0 kilometro salbuespenezko legedi guztiari amaiera eman nahi diogulako. 0 kilometro benetako bakearen alde aurrera egiten segitu nahi dugulako. Hau medio, Euskal gizarteari dein egiten diogu, ideologia alde batera utzita, ebazpenaren alde egiten jarrai dezan. Ekainak 17ko egunak, Madrileko bai eta Pariseko gobernuari ez dugula amore emango eta ekiten segituko dugula esateko balio dezala. Eta kontu gehiagorekin segiz, eleaniztasuna onartzeko eta euskara normalizatzeko hizkuntzen erabilera dokumentua aurkeztu du Donostiako Euskara Zerbitzuak. Ofizialak diren euskaraz eta gaztelaniaz gain, ingelesari eta frantsesari erreparatu diete. Hizkuntzen erabilera izeneko dokumentua aurkeztu du Donostiako Euskara Zerbitzuak. Udaleko euskararen kontseilu sektorialak landutako lana da eta dokumentuarekin aurrera urratsa egin nahi dute, eleaniztasuna onartzeko eta euskara normalizatzeko. Neurri batean hizkuntza jarraibideak ere ezarriak baditugu,
euskara eta gaztelania nola erabili behar ditugun gutxienez eremu ofizialean, udalean bertan, udalaren inguruko organismotan, erakundetan, eta udalak berak baimena ematen duen neurrian, lagapena egiten duen neurrian ere, hizkuntza jarraibideak zein diren aski finkatua daukagu. Gero betetze kontuak, hori beste kontu bat izaten da. Baina, hiriburutzak ekarri digu ezinbestean, bestela ere bagenuen zerbait dagoeneko gure artean, baina behar bada hiriburutzak areagotu egin duena. Eta batez ere, frantsesa eta inglesa kontuan hartuta, eta lau hizkuntza horiek nola konbinatu behar ditugu edo nola adierazi behar ditugu zer egin diteke. 2016 hiriburutzako, kulturako, euskarako eta hezkuntzako zinegotzi Miren Azkarateren hitzetan, kultur hiriburutzaren urtean nabaritu zuten horretarako beharra. Euskal Herria Bildu udal taldeak eskaera egin zuen hizkuntzen erabilera proposamena osatzeko eta hala erabaki zuten lan taldea osatzea. Kirol, kultura, merkataritza, ostalaritza eta euskalgintzako ordezkariek hartu dute parte kontseilu sektorialean. Azkenean tresna, beharrezkoa zen tresna bada, eta gaina lantalde hain zabala izatea, guretzat oso baliagarria da, ezta, denen artean egindako du bat, eta hori beharrezkoa zen tresna bazan. Nik uste dut lagungarria izango dela ostalari askontzako, jakiteko nondik hasi edo nondik jun. Orduan guk ingo duguna da haiekin hitz egin eta txostena bidali, eta beraiek jakin dezaten nola egin dezaketen euskarerarekin eta beste hizkuntzekin. Ez da arau bat argi utzi du Miren Azkaratek, jarraibide bada edo bide horri bat, eta borondatezko kontu bat ere izango da, baina bada bide horri bat eta espero ezagun jendeak jarraitzea eta ondo hartzea. Hirian ofizialak diren euskaraz eta gaztelaniaz gain, gainerako hizkuntzak erabiltzeko jarraibideak ematen dituen dokumentua osatu dute. Bereziki, frantsesa eta ingelesa hartu dituzte kontuan eta hizkuntzen arteko bizikidetza hobetu nahi dute. Eta garaioketara iritsiz bestek ere protagonismo berezia hartu ohi dute, aldiz arlo desberdinetan landu behar izaten dira, eta hartara bertze urte batez, eta festetan zer herrietako jaietan eraso sexistak ekiditeko sentsibilizazio kanpainaren edizio berri bat abian jarri du Nafarroako gobernuak. Zeuen ezetza geurea ere bada, lelo horren baitan antolatu du Nafarroako gobernuak herrietako jaietan emakumeen aurkako eraso sexistak ekiditeko aurtengo kanpaina. Herria emakumeen aurkako indarkeriaren kontra sentsibilizatzea du helburu. Ana Oiok aurkeztu du aurtengo edizioa eta aipatu du emakumeen aurkako biolentzia isilean gelditzen dela gehienetan, familia eremuan baitira erasotuak. Oiok azaldu duenez, festa giroa biolentzia horren erakusleio bat da, eta emakumeek jartzen dituzten salaketak izebergaren punta besterik ez dira. Era berean, datuak aurkeztu ditu, emakumeek gero eta salaketa gehiago jartzen dituzte. Izan ere, iazko ekainetik irailera 69 salaketa jarri zituzten. Horietako 28, 14 eta 30 urte bitarteko emakumenak izan zirenak. 2015arekin alderatuz, 100%ean igo dira salaketak. Gero eta gehiago dira, kanpainara atxikitzen diren udaletxeak. Iaz 249 udalerrik egin zuten bat, eta Nafarroako gobernuak espero du gero eta gehiago izatea kanpaina bere egiten duten udalerriak. Biolentzia sexualarekin amaitzeko duen konpromesua da gure gobernuan, eta inoiz baino gehiago beharrezkoa da biktimaren babesaren alde lan egitea, biolentzia hau motibatzen duten arrazoian aurka lan egitea ere. Pentsatzen dugu oso importantea dela erakunde guztiak elkar lan egitea, eta gero zuekin ere, komunikabideekin ere oso paper garrantzitsua baduzue. Jendeak oraindik bizitzen dira isiltasunean biolentzia hau. Normalean bikoteekin edo zenideko biolentzia da, eta jendea hori ez dute ausartzen, emakumea ez dute ausartzen denuntzia jartzea. Oioren ustez, oraindik lan handia egin behar den arren, gero eta handiagoa da gizartearen gaitzespena emakumeen aurkako biolentziarekiko. Hori simbolizatzen duen esku gorria ikur bihurtu da haren ustean.
Espero dugu udal eta kontzeju gehiago lantzea, biltzea kanpaina horretan, baina egia da kanpaina gero eta udalerri eta kontzeju gehiago apuntatzen dute kanpainak, esku gorria, simbolo bada kanpainan horretan. Eta kirolen tarteari dagokionez, Saskibaloian Baskoniaren kanporatzeak biharamun garratza eragin du Gasteizen. ACB Ligako finaletik kanpo gelditu ondoren, hausnarketari ekingo dio Josean Kerejetak gidatutako zuzendaritzak. Horiek horrela, hainbat aldaketa aurrikusten dira talde arabarraren egituran. Bukatu da denboraldia Baskoniarentzat. Sito Alonsoren mutilek 9 puntugatik heldu zuten atzo Valentzian jokatutako norgehiagokan eta ondorioz ACB Ligako finaletik at geratu dira. Orokorrean taronjak hobeak izan dira kanporaketa osoan zehar, gasteiztarren almenaren gainetik, eta titula jokoan Pablo Laso eta Andres Notzeniren Real Madriden aurka arituko dira finalean. Baskoniari dagokionez Ricky Lido eta Larkin izan ziren jokalaririk aipagarrienak, baina arabarrek euren irregulartasuna oso garesti ordaindu zuten. Orain, denboraldiaren balantzea egitea egokituko zaio klubaren arduradunei izan ere, Euroligako 8 honen artean zailkatu eta ACB Ligako finalerdietara iritsi ostean, zapore gazi gozoa geratu baita talde gasteiztarraren ingurune osoan. Sito Alonso entrenatzailearen eta hainbat jokalariren etorkizuna, besteak beste Larkin Janga edo Sengelierena kolokan dago, eta hortaz uda honetan Zurbaoko klubaren bulegoetan lan ugari izango dutela aurreikusi genezake. Eta futbolean ligari amaiera eman ondotik hasi dira lehenbiziko mugimenduak eta itxura guztien arabera Gaizka Garitano Atletiken kirol egiturara itzuliko da. Derioztarra talde zuri-gorriaren bigarren taldearen ardura hartzetik agitz gertu omen dago. 1987an Atletikekin debuta egin ondotik, Bizkaitarrak ibilbide luzea egin du lezamatik kanpo. Orain, entrenatzaile gisa, Kuko Zigandaren igoeraren ondotik, haren lekukoa hartuko du Gaizka Garitanok. Eta kulturari ere tartea eskainiz, Bilbo Zaharra Euskaltegiko ikasle eta irakasleek klasikoen irakurketa jarraitua antolatu dute 10. aldiz. Edizio borobila du aurtengoa klasikoen irakurketa jarraituak. Izan ere, 10. ospatuko da Bilbo Zaharra Euskaltegiak urtero antolatzen duen ekitaldia. 400 lagun inguruk pasarteka eta etenik gabe irakurriko dute ostegun honetan Bilboko Arriaga antzokian, goizeko 8etan hasi eta arratsaldeko 7 artean. Itxaro Bordaren 100 bask eleberria izan da aurtengo aukeratua. Bertan, estereotipoetatik aldenduz, euskal identitatearen inguruko hausnarketa egin du idazleak. Uste dut esperientzia berezia dela idazlearentzat ere ikustea hainbeste jende, adin eta klase guzietakoak, konzentratuak, zuk idatzi duzun perpaus edo zati baten irakurtzeko. Eta hori aski onkigarria da, eta gero halako harreman bat ere sortzen da irakurleen eta idazlearen artean idazlea hor balin bada. Ekimen honen helburu nagusia euskara ikaslei eskerrak ematea delarik, eurek izango dira parte hartzaileen erdiak. Horiez gain, euskal gizarteko aurpegi ezagun askok ere irakurriko dituzte 100 bask eleberriaren zenbait pasarte. Pizkanaka horrelako gauzatxoak eginez, helburua da euskara eta euskal literatura eta euskararen mundu honetara, euskalgintzara, jentea erakartzea, gustoa edo plazerra ematen duten gauzekin. Normalean bakarkako afizioa dena, kolektibo bilakatuko da ostegun honetan Arriaga antzokian, euskal literaturara hurbiltzeko gunea. Egin behar zela.
Y queremos compartir también un cachito de manzana con Miren Gaztañaga, con Itziar Ituño, con Gotzón Sánchez, y por la libertad de expresión, adierazpen askatasunagatik, y basta ya de boicotes asquerosos que no nos lo merecemos. Jarrai dezagun dantzan eta eskerrik asko. Izan zinetelako gara, eta aurrerantzean ere izango zarete lanean jarraituko dugulako. Bailar, bailar y bailar, porque un pueblo que baila nunca muere. Izan dantzari, bizi dantzari, dantzatzen duen herri bat ez da inoiz hilko. Gora herria! Saria jaso ondorengo protagonisten hitzak Eneko Gil eta Jon Maia urren ez urren. Izan ere, Kukai Dantza Konpainiak dantza talde honenaren Max saria eramandu berriz ere, eta horrekin batera dantza ikuskizun honenaren saria bereganatu du haren Oskara ikuskizunak. Denbora luzez ondutako eta probatutako lanaren emaitza da, dantza ikusgarria da, Kukaikoek Laberonal konpainia eta Marcos Moraurengana jo zutenean zeukaten helburua haien hitzetan, bi unibertso koreografiko ezberdin bildu nahi izan zituzten esperimentu honetan. Euskal Herriko tradiziotik abiatuta abanguardiako sortzaileen ikuspegira gerturatu dira. Eta Max sarietako protagonista bihurtu ditu lan horrek, dantza taleko bi sari nagusiak eskuratuta. Hauxen beraz, gurean gaur albisteen tartea honen ondotik, erabakitzeko eskubidearen inguruko mahai ingurua izanen dugu betiko lekuan. Ok eta bertzeain bat gehiago hortaz, Amaika telebistan edota nahieran amaika.eusen. Esker mila eta gero arte.